Aga, albaolan dago, zeinekin eta zanbola eta nagan nobilobekin kaixo bikote. Haupa, Eugeni. Zer moduz? Osoki? Ondo, hemen haber ze kaldera egiten dizkiguzun. Erresak, Bueno, albaolan gaude, baina ez da albaolan mesedez. Albaola elkarte bat da, itsas ondarea mantentzeko elkarte bat da, 20 urte baino gehiago dakana. Eta momentu honetan Albaola itsas kultur faktorian hemen Pasaian San Juan baleontzia eraikitzen ari gara. 16. mendeko baleontzi bat. Eta baleontzi hau aurkitu zuten Kanadan ondoratuta baleiza egitera juntzan Red Bayera eta bertan ondoratu zelako. Eta orain izakegu guk erreplika fidel bat egurrarekin eta hor atzean arotzak ditugu zuzenian lanean. Eta zein okubitu zitzaion edo nondik datu erreplika hori egiteko ideia? Bueno, erreplika egin daiteke, lehenik eta behin Albaolak harreman bat bazuen lehenik ere Kanadako gobernuarekin, beste txalupa txikiago bat egina zeukan, beraiekin elkarlanean, eta gero sortu zen Donosti 2016 Europako hiriburu kulturalaren bueltan aukera bat, itsasontzia handia egin ahal izateko. Besteak beste, Kanadako gobernuarekin daukagun harremanari esker, eta baita ere, orain dela 5 urte ingurutik etorri ginelako ona, eraikin handi honetara eta eraikin handi honetan posible da proiektu handiagoak egitea San Juan Baleontzia bezala. Orduan, nola bagenekien historia guzti hori, San Juan Baleontziarena eta Kanadako gobernua prest egon da guri informazio guztia pasatzeko, eta leku handi honetan gauza guztiak elkartu ziren pixka bat, faktore guztiak eta posible izan da proiektu honi ekitea, San Juan Baleontziaren proiektu erraldoiari. Zaila izan da proiektua mogutza jartzea. Nik uste, ez da erresa azkenian da proiektu innovatzaile bat, jende dana ez daki edo ez ulertzen igual itsas kultura, itsas ondarearen historia hau, ez? Ni ez nekin ezer honi buruz, aurretik, orduan, zaila izan da, baina azkenian oso argi zekan Xabier Agote, presidentia oso argi zekan izango zela arrakasta bat, egin behar zala, itsasondarea mantendu behar zala, eta ezagutzera emateko modurik hoberena zala jendaurrean egitea, ez? Eta nik uste, bera bete-betean asmatu dula, eta lanean lortu dula, ez? Eta daukagun kulturan ere pixka bat gauza bat gehiago sagutzea eta ezagutaraztea, ez? Itsasoko kultura nahiko desagertua egon da gure euskal kulturaren uniberso imaginariotik, ez da? Asko zentratu gara lurrean eta baserriaren bueltan eta lurreko arkeologia eta etnografia, eta itsasoak nahiko baztertua geratu da, ez da? Orduan horregaitik izan da pixka baten arak esan duenare zailagoa, itsasoko ikuspegi hori, gure Euskal Herriaren ikuspegi itsasarra nahiko galduta egon da. Beste herri batzuetan berriz bain oso indartsua da, Europa iparraldeko herrietan, Suezian, Norvegian, edo Holandan, edo Bretainian, eta itsasoko kultura handia dago, hemen ez. Orduan, Albaolaren lan azken 20 urte hauetan izan da gure itsas ondarea eta gure itsas kultura, Euskal Herriaren ikuspegi itsastarra
berreskuratzea, dinamizatzea eta sozializatzea. Eta beti oso proiektu berritzaile eta ikusgarria dinamikoak eta irekiak eginez. Eta uste dugu, lortu dugula Euskal Herria, San Juan Balontziaren proiektuarekin eta Pasaiako Itsaskultur Faktoriarekin, lortu dugula Euskal Herria Europako itsaskulturaren mapan kokatzea, eta zorionez, gaur egun esan dezakegu proiektu referentzialetako bat garela Europa mailan eta mundu mailan ere bai. Jan hitz egiten ari zen bitartean soinuak entzun ditugu. Zer da hori? Hori hemen atzean itsasantzokia dakagu eta hor ontzigileak zuzenean lan egiten ari dira. Dakagu aritza eta batez ere aritza, ari direlako San Juan Balentzia batez ere aritza delako. Daude piezak eta haiek ari dira zuzenean tresna tradizionalekin lantzen. Eta badakagu ere ontzigintza eskola, daude aprendiztegi ontzigintza eskolako ikasleak hemen ikasten, beste ontzi txiki batzuk egiten. Orduan, soinu horiek dira gure arotzak eta ikasleak. Hau ez da leku normal, ez da museo normal bat isil-isilik egon behar dena eta kontuz, ez. Hau da biziri dagoen museo bat, hemen gure ikuskizuna, jendeari eskaintzen diogun ikuskizuna da gure arotz artisauak lanean ikustea, aizkorekin, aitzurrekin, lehengo garai bateko tresnekin, eta beraz beti dago zarata, beti dago mugimendua, beti daude enborrak atzera eta aurrera, eta hori da polita, ez da hori da jendeari gustatzen zaiona ere, leku desberdin bat gara, eta bere garrazia zarata horietan dago, egiten duen hotzean ere badago bere garrazia ere bai, eta da oso leku naturala, eta oso industriala, eta kulturala aldi berean. Hori da, eta zuen zer pertsonek zerretek soinu hauek egunean zehar bila alduz entzungo dituzue. Zer da zuentzako soinu hauek sentimentalbi edo kulturalbi. Soinu hauek dira faktoriaren taupada hotxak. Soinu hori dauden bitartean, esan nahi du hau biziri dagoela. Eta mailuka bakoitza da bihotz taupada bat, eta kolpe bakoitza ere bai. Eta hori da gure dinamika, ez da? Hemen ez gera gezurretan ibiltzen, jendeak ikusten du benetan nola egiten dugun lan, eta ikusten dugu eskuz egindako egurrezko katedral izugarri bat, ez da? San Juan Baleontzia, beraz. Zarata hori dauden bitartean, Albaola biziri dagoela jakingo dugu, itsasoan arraun hotxak entzuten ditugun bitartean, hor traineru bat biziri doala dakigun bezala, ez da. Niri jaz galdetu, bere erantzunarekin, ezin dut zer hobetu. Bertsolari batekin ari nahi. Nire jefa hori. Nago ditzen da, bihor taupadak eta zelako bertsolaria, Pizka bat kursi jartzen. Baina, poetiko aldu zegoen. Gure lana komunikazioa da. Hola, eta bertsoa ere komunikazioa da. Bai, azkenean da espresatzea, sentitzen duzuna, ikusten duzuna, esan nahi diozuna jendeari hitzetan jartzea. Galdera bat, bihitz esango ditut, eta lehenengo etortzen zaizuen burura esan. Igual, isiluko dituko zerte. Ja nervioso jartzen nahi da. Eta oso ondo, baina gure ametsa. Zer da gure ametsa? Albaolarekin lotuta. Albaola bera da egurrezko ametsak betetzeko fabrika bat. Eta hemen gure indar eta energia nagusia amets egitea da. Eta gaina esaten dugu benetan, askotan esaten dugu. Egiten dugu amets, begiak izten ditugu, lanpilo bat egiten dugu, eta ametsak beteta dago. Ezinezkoak diruditen gauzak, esaterako San Juan Balontzia egitea, betetzen ari gara, ezta? Eta betetzen ari gara
Euskal Herrian itsasoko kultura berreskuratzeko amets hori ere betetzen ari gara egunero, eta gu oso ameslaria gara, pixka bat zoroak ere bagara. Zoroak izan beharra dugu, gauza imposibleak egiteko. Behar da, bestela beti ibiliko ginateke muga batzuen barruan bizitzen, eta gu muga horiek puskatu nahi ditugu, eta hemen lan egiten dugun guztiok ametsak betetzea da gure eginkizun nagusia. Zer bugur dago San Juan Baleontzia bukatzean? San Juan Baleontzia izango da ere gure itsas kulturaren enbaxadore bat, hori izatea nahi dugu. Hemen dagonean, museoaren parte izango da ere, bisitablea izango da, barrutik eta erakutsiko dugu nola da, baina arte ezin da barrura sartu. Gero pentsatzen dugu ere, nabigatu barko dula, ezta? Eta joan barko du ere Kanadara, eta behian San Juan Baleontzi originala, goian San Juan Baleontzi berria. Eta itsas jaialditara ere gonbidatu egongo da seguru. Eta orduan, enbaxadore paper hori egingo du mundu osoan. Nik izan da daukat, gauza pixka negatiboa iruditzen zaio jendeari, baina goazen baikoa egitea. San Juan Baleontzia ideia zen 2016-17 bukatuta egotea, Europar kapital kultura gauekin ospatzeko zer izan zen helburu hori ez lortzea. Begira guk ere nahi izango genuke, baina denborak arrazoia eman digu guztioi, azkenean interesanteena kasu honetan ikusten ari garen bazala ez da azken objektua edukitzea eta fetxa baterako, baizik eta prozesua balorean jartzea. Prozesua balorean jartzea da, aurten adibidez 200.000 bisitari gainditu ditugu azkenengo 4 urtetan etorri direnak San Juan Baleontzia ikustera, eta orduan horrek esan nahi du 200.000 persona baino gehiago ezagutu dute dela gure itsas historia. Lehen ezagutzen ez zutenak. Eta etorri dira dozenaka eta dozenaka komunikabide mundu osotik guri buruz hitz egitera. Horrek esan nahi du mundura zabaldu degula prozesu honi esker, eraikuntza prozesuari esker, gure itsas historia. Eta hori da guretzat balore handiena, ez da hasieran esan dugun bezala Euskal Herriko itsas kultura hori berreskuratzea eta gizarteratzea. Beraz, objektua oso importantea da, zientifikoki. Balore zientifiko eta teknologiko izugarria dauka San Juan Baleontziak. Munduan bakarra da UNESCOren zigilua daukana, mundu bakarra da bere eraikuntza prozesuari UNESCOk ematen diona bere babesa. Horrek esan nahi du balore izugarria daukala ondare aldetik. 2016-ako ezinezkoa izan zen, batetik 2016 bera oso komplikatua izan zen, dakizun bezala, jende guztia daki hori, eta gainera denbora asko behar izan genuen hau egokitzeko, hau dena martxan jartzeko, eta Baleontziaren obrari ekiteko, ezta? Eta, bueno, azkenean, inork ez du hortaz hitz egiten, eta importantena da, milaka persona hurbiltzen direla. Ona. Nola izan da jendea erakatzeko prozesua, osea, jende asko etorri da lehenengo momentutik edo nola izan. Progresiboki izan da, ze Albaola aurretik etzan oso ezaguna, berez izena ere ez da ezaguna, orduan posizionatu behar dezu. 2016 ere lagunduzun ezaguna egiteko, eta Pirritx eta Porrotx eta Marimotzek asko lagundu ziguten ere hasieran, egin zuten Txomin Martxikia pertsonaia, abestia, gure ametsak, egi bihurtuz, eta bueno, orduan aurdanak ezagutzen zuten. Eta gero, hasierako jende hori etorri izan hasieran bihurtu da enbaxadore. Ona etortzen den pertsona ez da, azkenian maite mindu egiten da proiektuarekin. Hemen bakarrik, bai, hemen bakarrik ulertu daiteke hori. Etortzen danean pertsona bat, eta ikusten dunean esaten du beti, baina kriston proiektua da, eta esaten dut, baina esan dizut,
Eta, jode, bai, baina eske kriston proiektua da, jode, bai, eske esan dizu, baina eske jendia ez bada etortzen, ez du ulertzen. Hemen daude gauza asko, ez da bakarrik ikustea gauza estatiko bat. Hemen usaitzen dezu, ikusten dezu, sentimen guztiak hori da. Eta proiektua borobila da, harima daka, xarma daka, romantikoa da. Ingrediente guztiak, osare guztiak ditu. Ingrediente horiek zuk esan bezala, jendeak ez ditu balogatzen etortzen dena dute, ez? Hori da. Eta jendia egin du ahos-ahoko komunikazio horrek egin du lan gehiena. Azkenean gu esan aldegu kriston proiektua dela, baina ez da berdina. Bizilagunak edo lagunak esaten badizu jun naiz eta kristona da, jun zaitez. Horrek lagundu digu pila bat. Ni dakita da, Jamu txikia egin zutenean ekitaldiaren estreinaldia hemen. Bai. Zer sentimendu izan zen hori edo, zure suposatzen dut nobedade handi bat izan zela, ez? Bai, justu ikusi nuen eren egun bideoa, bai, grabatzen ari zinetela kanta eta bar, eta ikusi nuen eta bidali nion Herme gerenteari eta Xabiri, presidenteari, ze ikusi nuenean transmititu zian zoriontasuna. Zanak ginen farre, zanak ari ginen kanta horrekin dantzatzen, eta proiektu berarekin lanean, eta izan zen izugarria berriz ikustea, eta bidali nien beraiek ere sentitzeko hori berriz. Izan zen kriston ideia ona, eta hori, gaina izan zen espontaneo, horrela gertatu zen, eta pentsatzen dut marketingeko estrategia izugarri bat da, naiz eta ez pentsatula, ez zen horrela izan, baina gero pentsatzen desunean denborarekin eta joder, izan zen kristona. Haur guztiak ezagutzen dute Txot Big Mac Txikia, San Juan Baleontzia, historia eta hasieran gertatzen zitzaigun, adibidez Bulebarrera juten ginela lanera eta aurrak ezagutzen ziguten, eta hola, Txot Big Mac eta tortzian eta gurasoak, zer? Orain ja ez da hori gertatzen, baina hasieran bai, aurrak danak ezagutzen ziguten. Eta gainera, ezen dezakeko hori bidez aurrentzat eta jendeentzat albaolare eziketaren parte izan dezakela, ez? Guretzat oso importantea da hori, ze gure hitz egiten ari gera orain dela hau martxan jarri arte, ia galduta zegoen jakinduria bati buruz, ofizio batzuri buruz, lantresnak dena galtzen ari zen. Galera horren aurrean reakzio bezala sortzen da alba, ezta? Hori galez dedin, Euskal Herria hain urrutira eraman duen ontzigintza ofizio hau, historiko hau, galdu ez dedin sortzen da alba, eta orduan ikusten ditugunean egunero. Euskal Herriko lurralde guztietatik etortzen direla umeak, eta baita Euskal Herritik kanpotik ere etortzen direla umeak gure itsas historia ezagutzera, eta gure ofizio tradizionalak bizirik ikustera. Hori ikusten dugunean, hori da guretzat gauzarik ederrena, ze hori da etorkizuna, eta hor sentitzen dugu benetan ari gerala bermatzen bizi iraupena, transmisio hori da guretzat gauzari funtseskoena, ez dadila galdu, guretzat historian zehar eta munduarentzat hain importantea izan den Euskal Herriko ezaugarria, itsas kultura. Albaola itxakutu faktoria bizitatu mesedez. Hau ez da bukatu lasai. Gu ordea enagaketa biok gauza bat dakiko ez da Jon Maia meselagia badaukala bere errepide profesionala egina, ez? Baina zer diozu zurbeltzak, burua... Saltza asko dira, Bai, dira antzerki gintza,
Pasada bat, gizon hau. Nola hasizenean bertsolaritzen munduan. Ba, hasi nintzen sekula bertso saio batera joan gabe. Pentsa oso xeleberrea izan da nire hasiera. Zen nire familia kanpotik etorria da, eta orduan ez dut etxetik ezagutu, ez da bertsolaritza ezerrez. Baina ikastolan irakaste ziguten bertsolaritza ordu bat, astero. Eta hor ikasten genituen bertsolaritzarren bertsoak eta abenturak eta hola. Eta hori gustatzen zitzaidan, asko gustatzen zitzaidan idaztea, irakurtzea. Eta horrela hasi nintzen bertso eskolan, bertsolari zarren bertsoak kantatuz eta nire bertsoak egiten ikasiz. Hola, 11 urte nituela. Orain dela 35 urte hasi nintzen. Eta esango zenbait saio irabai zituzu edo gutxiko batera. Bueno, gaztetan nire azkenengo txapela aspaldikoa da, ja. Errenterin enararen herrian irabazi nuen 19 urtekin. Eta Xenpelar saria, gero Euskal Herriko bertsolari gazteen txapelketa irabazi nuen, lehenengo txapelketa. Baina gero, Euskal Herriko finaletan, egon naiz kantari, 4 aldiz, bai Belodromoan Donostin eta bai Bek Barakaldon ere bai. Baina niretzat lorpen handiena da 11 urtekin ume bat nintzela hasi eta gaur egun oraindik ere hor jarraitzen dudala, ezta? Horian niretzat nire sari handiena, jendea oraindik gogoratzen dela nitaz eta oraindik jarraitzen dudala herri bertsoak kantatzen, ezta? Eta orain gainera bibite paraleloan dituzu Albaola eta bertsolaritza. Zera nesketa hori zuretzat. Begira, ni Albaolan hasi nintzen orain dela 12 urte inguru. Espedizio bat egin genuen, Apaizako Beto izeneko espedizioa. Eta beraiek deitu zidaten espedizio hori egiteko, Albaolatik, hain zuzen ere bertsolaria naizelako. Beraien nahi zutelako espedizio horretan 16. mendeko kronista bat eramatea. Gero liburua idazteko. Eta ze kronista mota egongo zen 16. mendean, ez da? Orain dela 5 urte Euskal Herrian, bertsolaria. Hori ziren, eta gara oraindik, ez da? Euskal Herriko kronistaetako batzu behintzat. Orduan, hola joan nintzen, bertsolari bezala joan nintzen, eta horrela nahastu ziren bi munduan eretzat, Albaola eta bertsolaritza, eta gero batzutan atera naiz Albaolatik, gero bueltatu naiz, orain berriz hemen dago, eta gero ez dakigu, ez da? Baina beti sentitzen naiz Albaolako familiaren parte, modu batera edo bestera, eta bertsotan beti egiten dut. Zu entzunen diozu bertso bat botatzen sekula. Askotan. Eta hemen botatzen du edo. Bai. Batzutan bai. Hemen elkitzen ditugu festak. Beti eskatzen diot bertso bat, hemengo urtebetetze bat ospatzeko, edo norbait pertsona berezi bat bali madator kanpotik edo, beti esaten dio nahian. Zu bertso bat, ordu bai. Oparitzeko, bertso bat egiten dugu, eta... Zagela bertsoa zuretzat edo zer eman duzu. Beitu, niretzat nik esaten dut bertsoa niretzat dela nire etxea. Eta hor sentitzen ez etxean bezala, bertso baten barruan. Eta bertso kantari. Eta gero batarteka ateratzen naiz nire etxetik eta egiten ditut abenturak. Musika talde bat, edo antzerki obra bat, edo pelikula bat egiten dut. Baina hori da, baina hori dira etxetik kanpora ateratzen naizenean egiten ditudan gauzak. Baina bertsoa da nire etxea eta beti bueltatzen naiz etxera. Esate baterako, orain dela hiru urte gure eskurako proiektuan parte hartu zenun. Payasoentzako okerez banago hitzak edo ahotsa jarri duzu eta egin ditu gabe gauzak, baina gauza horiek
nola balogatu dezakegu momentua balogatzen ditugu, baina zer iruditzen bideo txabat ikusten dugu zuge agerpidea laburbilduta. Ba, oso ondo, aber zer agertzen den hor. Ikusi da. Ama Extremadura, aita Zamoratik, abuela eta abuelo haien aurretik. Herri hontan sustraitzen asmatzea gaitik, neuke maita dezaket guztien gainetik. Euskeraz badakit, bertsoz darabilkit, dena zuengatik, alaxe dagokit. Denek kantatu duten ere ahotik, denek kantatu duten ere ahotik. Humila izatea nuen erabaki, ta gero erabakia egin zen bizati. Nere lengoa gurra zen horren aitzaki. Gaizki geratuko naiz orain ez badaki. Gaizki geratuko naiz orain ez badaki. Erra batean pasa ditugu, bosta markada inguru. Nor zen laguna ta norretxaia, ere ez geunden seguru. Herri txikitan ere elkarri, zenbat kolpe, zenbat gudu, gure esku dago bat egitea, gure amets ta helburu. Baina lortzeko lendabiziko, geuk sinistu behar dugu, geuk sinistu behar dugu. Da gainera ez nuen ez aro ez pirzin, dena nintzen natural ez errez marketing. Gustora entzun ditut lore denak, enfin. Nik ere gogoratu nahi nuke zurekin, nik ere gogoratu nahi nuke zurekin. Madril ta Paris hortxe dabiltza, elkartuta juntu, bat egin eta Euskal Herriai eskubideak lapurtu. Eta gu berriz herrikideak alkar jo eta
mental guztiak behar ditugu agurtu, ta orain arteko guda zelaia topagunea bihurtu, topagunea bihurtu. Bueno, bikote, hobeko dugu hemen gugan etxelariak egin duen egotine hagen laguntuen txabat zorionak merezi du ez, zorionak Bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta zorionak ere bat bihoi gure proiektu ikaskuntzunala hola alegia hauega alteratzen alegintzeagatik mi esker oso guztuga egon naiz. Baita gu ere, Ba, eskerrik asko zuri etortzeagatik. Aurten bi elkarrizketa garrantzitsu ditugu. Aurten National Geographic aldizkaria egin digu reportaje handi bat mundu osorako. Eta gero ja zurea. Bigarren postua ekenetan. Gehiago badaude, zu bigarren, no? Guai bizitaitza bat opazituko diguzuen. Noski, eta nik ere eman nahi ezut liburu hau. Da gure liburua Euskal Herri Itxastarra San Juan Baredontzi ikuspegitik, eta, bueno, erakutsiko dizuet zuen ere. Agenikako liburu eta dena bidaleko diego muso handi bat gure ikuslei. Oso ondo. Buena gente. Gure